Vale, pues truko hogeita hiru kartak egin. Bat, bi, eta hiru. Eta baraja honetan ez duzte jokerra, baina etortzen dira bi instrukzionak. Bat instrukzioana, ingo litzake jokerra egin. Zugu, eta bigarrena, berdina. Eta hirugarrena, dago, kasuntan, bateko urria. Eta hori izango da pixka saitu erko dena jokoan zehar. Hartzegu goian, eta bueltan batean, hartzegu, eta berera bategu. Eta hori izango da bian, ez? Pero es porque bian instrukzioa, no? Sorpresa. Eta hori ez dado bian, nun aldun. Goian adibidez, pues a ver, pues es porque goian de bai instrukzioa, no? Eta hori, a ver, bi instrukzioa nahozte eta bateko bat. Hori ez dado ez bian, ez dado goian erdian, nengo, ez? Pues es porque erdian de bai instrukzioa, no? Eta esan gozu, a ver, zer juzu, hiru karta ez dakazu batekoa ez da? Bai, bakat, mendo. Eta hori, bateko den baldin bado, eta beste biek instrukzioa baldin badia, goikoak adibidez, donberko ere bai instrukzioa. Pues es porque goian de bai bat ado. Eta ber, orduan, ez dago ez bian, ez dago goian instrukzioa, bi izan eta erdian donberko bintzat, pues es porque erdian de bai bat ado. Eta esan gozu, zer hostia, zer juzu, hiru karta baino gehiago, pues es porque bida, bat, bi, eta hiru. Eta nire garrixo jarriko. Hau, instrukzioa da, kasuntan gure jokerra. Orduan, hau izango da. Joker bata ikusizula, bueno, beren dut esaten zuen, porque ez da esaten zuena, gaizkiengoa. Vale, hemen hiru karta jartzen dugunean, dituguna jartzen dugu erregia, bukaera arte duguna erakusten, azpilan jartzen dugu komodina, kasuan, bueno, hau eta dugu joker bestela baina, bi dostelako barajan igualak, orduan, kuela, perfectamente bidiala igualak, eta hirugarren jartzen dugu, kasuntan, bateko urria. Orduan, bukola jartzen duguna ja, jartzen dugu erregia goian, asa erdian, jokerra eta azpilan asa. Eta bain, erakusten dugunean lehenengoa instrukzioa jokerra dela, eta uzten dugunean, eta got berriro hau dela. Hemen sortzen ilusioa, beste gabe indugula, egitzen dena, bueno, bi karta geratu dugula. Hemen ditu tenean buelta, bi karta hartu juta bi buelta baino. Eta hortako, kamerara ikusten da, hemen bihatzak entiratzen dira, eta hemen sortzen da hueko bat, bi hauen, hemen bihatza huekin. Horra tira eta hemen sortzen da hueko bat, eta honei, buelta bat inozu, eta bide bat egozte. Eta got berriro, bueltan du buelta, eta hori jaguzten zuenean, gero jaguzten zuela zintasai, eta hemen dakazu. Hau da trukoko muina, orduan, izan dugu hori, esatu guia, lehenengoa jokerra da, jaguzten dugu, eta bigarrena ere bai. Orduan, ditugu bi joker, eta azkena, eta bere guai gatzen da, bata. Eta hori jaguzten dugu gara kutxilla, eta hori izango da, segitu berko dena, partidan zehar. Orduan, dakagu berriro, jokerra erdian, bata, eta gainean. Hau segitu berko da, orduan, hartze dugu, eta baten dugu buelta. Eta ze pasten da, hartzen dugunean, eta berriro berrera baten dugunean, hemen berriro duguna izan da bi hartu. Eta hortako, berriro da gesto iguala. Hemen bera tira, bueno, laldua dakagula, hemen kauskakin, bera tira, sortzen denetikan, hartu, eta azpira eraman. Eta ikusten dugu, orduan zer da, azpilan, ez? Bera eramaten ikusten nazu, pues ez, azpilan du. Eta hemen, aldutzu eroi faioan izatea, behar esan duzu, orduan erdian do, porque goian imposible bera eramantzu, eta orduan ja, bai erdian do, obviamente, porque bi jetxitut. Baina horrez faiatzeko zuk diskursoa gota, zarentu, pues ez da erdian, ze aldo, nahi ez goian, eta goian aldoa do, pues ez du, porque goian de baiago do. Eta hor zein dut horietian, hemen ganola, entera izan da gesto honekin, eramatu eta hau beraka, eta gero hau mantentzen, hau gora bultzatzeu, erdi honekin, indarra beraka eta hau bultzatu, eta ditute momentuan, azpiko karta jetxi da eta txokatzen duen azpiko bihatzen. Horren, ikusita, horitik handa, bihatza hemen, eta indizia hemen, tak, geisten dugu bera, eta ditugu momentuan gero, ekartzen dugu erdikoa, eta honekin, kartak kontzen, gora bultzatzegu. Eta bultzatzegu momentuan, bihatzen dut dugunez, azpiko karta geisten da beraka, eta txokatzegu bizrutola. Orduan jatugu, bilek bateak etortzen ganean, bi kartak batea altzeko, egiten dugula, buelta bat, eta batxe. Eta berriro geho, buelta bateko, betiko gestua, eta buelta. Eta horren hor, esaten zu, bale, horren ez bado bian, goian ez bado, ikusi goz dola bian, bata, ikusi goz dola goian, zen berko berdian, ez? Osetuk, erdian de bai, hau do. Honekin pasan izan da, gora bilo etxugunez, joan nahi berriro buelta batean, erdian gatu dela hau, eta berriro. Eta hola denbora osua, eta horren ze, ez dakat bata, bai, ez dian dakat. Eta horren azpiko bata balin bada, zentzu beste bilek ziosi izan berko jokerrak. Horren nahi ez, goikoak izan berko jokerrak. Eta horren berriro, goiko erakusteko jetxi, gora, eta txokatzen dunean, berriro hartzen zu, eta berriro gotzen zu bata.
Eta horren goikoa ez da, ze hostia. Eta horren hau ere, doble edifitian, doble vuelta, jardilean gatzea, horren. Ez dago ez bian, ez dago goian, nundo erdilan, pues ez, porque erdilan de bai bat ado. Eta horren honekin jara morasoa, bikarte vuelta baten eganez, bat ezkutatu dakago. Zendako ezkutatua, hau, baina dago ez dugu bukaera. Eta hemen, txorra bat, zozte zututela, horren hiru karta baino gehiago ez, pues ez dira, porque bat, bi, eta hiru, argi eta garbi erakutsi. Eta baina, eraixo jartzeko, zaren dira, gaina guzti dizut, hemen dakat, joker bat. Eta esan maiztu dela jokerra, bi joker ostela eta batekoa izango jokerra. Pues igual ez, porque gaina bat erakutsi nozazkoetan, zer dakat, orduan, hau edo, ba berdin do, porque igual dut esaten zuen, eta ez dugunez erakutsi duena, bi bueltak ematen, pues, hola,